Gu batzutan goianta, zuek beti bean, gatoz onan nolabait lagundu idean. Guk izan nahi genuke geurera librean, doinu lagungarri bat, berba bat aidean, senide eta presoen etxera bidea. Itxaso honek guztiok behar gaitu tanta urdin, guk bozkatzen dutenak eta ez dutenak berdin. Horretarako esna egon behar da, ta amets eta lan egin, dinosauroa behingoz joan ta, inoiz itzuli ez dadin. Ta lehen pausua da askatzea, espetxeko zein kateko, horrexedaktik daukat asmoa, neuke Bilbora joateko, lehengo gai baten aukera izan dut, optimista izateko, susmoa daukat esandakoak, ezote diren beteko, baina urte hau izan liteke, hemen gaude esateko. Urte haserak dakarrain beste motibo, eta temperatura barru hontan igo, baina kanpoan jeisten doala astiro, haizea eta euria behin eta berriro, egin dezala aurten etxerako giro. Berriro ze elkartasun, energia eta maitasun biltzeko almena daukazun. Denen beharra dagola baina, baizuek ere erantzun, hitzakitz entzunak entzun gaurkoak ala behartzun, nahi dezun arte oi hartzun. Lo hartuta esnatuko banintz gau gutxitan, ta ateak zabaltzen entzun urrutitan, kaleak diztiratsu hemen eguzkitan, malkoak pozarenak begi ertz bustitan, kaleak diztiratsu hemen eguzkitan, eta ongi etorri rotonda guztitan. Oiartzun eta Bilbo artean, hasiko da urtarrila, oraindik ere utxik dauzkagu, zenbat etxe, zenbat sila, horren txikia den herri honek, nola minak dauzkan mila,
Oihartzunera etortzen gera, adoreta indar bila, nere lehenengo aldia zen hau, azkena izan dadila. Azkena izan dadila. Euskal Herriak ditu 11 kolore, esku lokaztu eta begi ondo more, bide zarberritutan indarta adore, ta presoak kalean utziz gero hobe, pakea ez dadin izan plastikozko lore.